Set. Suitzatik heldu berria naiz. Lauterbrunnen izeneko ibar batean ibili gara. 72 jauzien ibarra deitzen diote. Glaziarrak eragindakoa da. Heidi bizi zen tokiaren tankerakoa. Behean belarriak eta egurrezko etxeak eta alboetan 500 metroko altuerako paretatzarrak. 4.000 metroko mendiez inguratuta. Guretzat leku perfektua da, Disneylandia bezala edonora begiratu eta jauzi egiteko moduko leku bat ikusten dugu. Munduan badaude leku gehiago, Norvegia onena, estatu batuetan ere badaude, baina erraztasunengatik eta bertakoen harreragatik Suitza bezalakorik ez da. Kirol hau ofiziala da gainera, aseguruak daude, eta trenez igotzeko modua eskaintzen digute. 2 orduko ibilaldia saihesten dugu honela. Guretzat, base jauziaren meka bezalakoa da. Bertan elkartzen gara, teknika berrietaz jarduten dugu, eta elkarrekin egiten ditugu jauziak. Denbora gutxian jauzi asko egiteko aukera eskaintzen du gainera. Pues ahora mismo he estado con un amigo. Abran izeneko lagun madrildar batekin izan naiz oraingoan. Oso ona da, base jauzian erakutsi egiten dit, baina jende piloa batzen gara. Australia eta Estatu Batuetako jendearekin topo egin dut, baita Norvegia eta Finlandiakoarekin ere. Puri-purian dauden base jauzilariak bertan biltzen dira. Y la gente que mejor salta a nivel de base. En este viaje he aprendido que hay que tener mucha paciencia porque el mal tiempo. Pazientzia handia behar dela ikasi dut bidaia honetan. Eguraldi txarra izan dugu, ez digu asko lagundu. Elkar bizitzen ikasten da, elkarri laguntzen. Natura errespetatzen eta norberaren burua ezagutzeko ere balio du, arriskua hartzen merezi duen ala ez erabakitzeko eta abar. Hobetzeko saiakera horretan, pazientzia lantzen da. Y mejoramos un poquito en este deporte. Yo he hecho 6 saltos. Nik 6 jauzi egin ditut, 5 ibarrean izan dira eta 6. bidean. Zubi egoki bat topatu genuen eta 1400 kilometroko bidaian horrelakoak ezin dira alferrik galdu. Eta ibarrean egin ditudan jauzietatik bat mugarri izan da niretzat, koskatxo bat igo dut. Nous 3 izenekoa, 550 metroko desnibela du, eta jauzi egin eta paretatik aldenduta aurrera egin ezean pareta joko duzu, eta horretan nabil, jauzi egin ostean angelu egokia topatu eta paretetik aldentzen. Honela beheraino jaitsi naiteke beheko maldak saihestuta. Gozamena da lurra atzean nola uzten duzun ikustea. Es el talud. Y bueno, la verdad que es una gozada ver la tierra cómo corre por debajo.
Ahora mismo llevo Gaur baino 84 jauzi egin ditut, 84. Baina azken bilabete hauetan ia 40 egin ditut. Beraz, bultzadatxoa eman diot azken aldian. cuando le estoy dando un empujoncito. Yo me sigo considerando un principiante, la verdad, porque es una actividad... Oraindik ere hasi berritzat daukaten nire burua. Jardun honetan inoiz ez zara erabat lasai egoten. Jauzi berri batera zoazen bakoitzean, edo naiz eta jauzi berbera izan, amildegira gerturatzean partidu berri bati aurre egitea bezalako xea da. Kontzentratu egin behar duzu, jauzia irudikatu, lasaitu. Cada asalto es un volver a empezar, pero sí que... Egia da jauzi bakoitza berriro hastea bezalakoa dela, baina hasi naiz eskua hartzen eta lasaiago noa. Urduri jartzen naiz gauza berri bat egin behar dudanean. Jauzi arriskutsu bat adibidez edota paretetik aldenduta jauzi egin behar dudanean. Orduan tximeletak sentitzen ditut sabelean. Jauzia errezagoa da, lasaiago noa eta gehiago gozatzen dut. Un poco más de nervios y luego alegría de haberlo hecho bien y ahora pues la verdad que me divierto bastante más. Los mejores segundos. Unerik onenak, segundo onenak erortze askekoak dira. Ematen dut denbora gelditu egiten dela, segundoak luzeagoak direla. Ez dakit nola azaldu, baina une horretan gehiago sentitzen dugu, sarkorragoa da sentitzen duguna, lasai edo estresik gabeko une batean baino gehiago sentitzen dugu. Zoratuta nagoela diote, zergatik egiten dudan jauzi galdetzen didate. Egia esan arrazoi pixka bat izan dezakete, ez baita oso normala amildegi batetik jauzi egitea. Niretzat ordea pasioa da. Orain 7 urte ezagutu nuen eta ezin izan dut burutik kendu. Eta orain normaltzat daukat amets bat betetzea da, helburu bat lortzea. Hori zoramena bada, ongi etorria zoren munduari. La verdad que es una gozada porque acabo de volver ahora mismo de Suiza, que estuve hace un par de días con vosotros. Hau da gozatua. Suitzatik etorri berria naiz. Duela egun pare bat zuekin izan nintzen irudiak emateko eta etorri berritan etxean horrelako jauzi bat egin ahal izatea itzela da. Eta arronago. Zer gertatzen da Euskadin? Jauzi asko ditugula, baina ez direla Alpeetan edo Norbeiako fiordoetan egiten ditugunak bezain luzeak. 200 edo 150 metro baino gutxiago dituzte, eta arriskuak gehitzen dio horrek. Arazoren bat sortzen bada, paraxutarekin edo maniobraren batekin, konturatzerako lurrean zaude. Que estoy intentando solucionarlo, estoy en el suelo ya. Aquí está muy bien. Armintzako aukera oso ona da itsasoarengatik. Surfetik natore eta ez dit beldurrek ematen itsasoan amaitzeak. Baina lehenengo errepikaldia da. Frantziarrak egin zuenetik ez du beste inork egin. Berria zen niretzat eta urduri nengoen. La verdad que me tenía un poquito nervioso en la salida. Ha sido un salto genial. Jauzia bikaina izan da. Aspaldidanik nengoen jauzi hau egiteko gogoz. Bere historiotxo bat badu jauziak, azkeneko 23 urteetan ez du inork egin. Laurent Leclis, frantziarra izan zen lehena, 1980ean.
Eta interneten blog batean nenbilela jakin nuen jauzi hau egiteko aukera bazegoela. Etxe ondoan, Armintzan, 175 metroko jauzi bat, ezin nuen sinetxi. Eso no puede ser, Googleekin eta abar, eta ona etorrita, azkenean duela 45 hilabete aurkitu nuen pareta. Zenbait aldiz etorri naiz irteera ezagutzera, lur hartzeko lekuak bilatzera, eta gaur eguna proposa izan dut jauzia egiteko. 4 o 5 meses, he venido unas cuantas veces a... Aizerik ez da olaturik ere. Jende asko etorri da laguntzera, Zodiakean, uretako motorrean, irudiak eta argazkiak hartzeko ere etorri dira. Perfektua izan da. Gente abajo, en una Zodiac, en una moto de agua, y luego tenía gente arriba también para grabar, para sacar fotos y todo eso, así que perfecto. Exactly love.